lanak ez ditu. Andoen dikan urretxu bitarteko udalerri ondiena izkatu zein atxikena, eskualdeko hiru merkataritza elkartei, Leitzako herriari eta Leitzako merkataritza elkarteari ere izkatu zitzaion, eta denek sinatu zuten atxikipen horri hori. Atxikipen horri hori izan zen Tolosalde Institutoak hezkuntza sailari, proiektua eskaerarekin batea atxikitu zuen horria, eta horrek ere garrantzia dula, ez? Hezkuntza sailetik gehoz eta gehiago aipatzen da harreman publiko-pribatua, iruditzen zaigu zentzu hortan, ba bueno, ba guk konpromiso bat hartu dugula, ez? Bai udalok, bai institutoak, bai merkataritza elkarteak, baita sektoreak beak ere, ezta? Bi helburu nagusi, bat errelebo generazionala aipatu duen bezala, eta beste baita ere ekintzailetasuna oinarrizat hartuta ekimen berriak ere bultzatzeko aukera. Bueno, galdetik esaten da bizi baita ere herri mailako teknikaria lortuko ditugu herri mailako zikloa delako. 2000 orduko prestakuntza iraupena izango du, bi ikasturtetan, ematen duen formakuntza arautu guzti euskaraz ematen du, beraz hau ere gauza bera. Zikloaren edukiak eta gaitasunei buruz, ari gara hitz egiten herri mailako buruz, orduan ari gara saltoki txiki baten kudeak eta osoa lantzeko prestaketa, salmenta eredu berdinak eta berriak trebatu, merkataritza elektronikoa bultzatu ditare, online delakoa, marketingean ere nolabait bultzada berezia eta gaur eguneko pausok eta tresnak erabili, eta hor dago teknologia berrietako teknikak, eta gero praktikak aipatu duen bezala. Praktikak egiteko garaian, mantentzen dugu hiru hilabeteko praktikaldia. Baita ere, azkenengo hiru urtetan bultzatzen ari garen beste formakuntza da, alternantzia dualen barruan. Aurren matrikularen kopurua 16 ikasle behar ditugula, ziklo honetan.